Gaur konzertatuta gaude bidaiaren eta salgaien agarraioko langileoi konfizientzia murrizailea aplikat diez zaiguen eskatzeko. Erretiro 60 urte urtera fisiteko. Argi dago egiten dugun lanagatikan arriskutua dela. Bai gure osasunentzat, bai bidaiarientzat ere. Ezbehar tasa oso handia da eta laneko astentzismo tasa izugarria igotzen dira. Jasatzen ditugun lan baldintzan ondorioz. Horregatikan 60 urterekin erretiroaren aldeko plataformarekin. Milaka sinadura eraman ditugu Espainiako diputatuen kongresura. Gau, Ego Euskal Herriko lau hiriburu bildu gara. Eta martxoak 26 estatuko gainerako kideekin batera izango gara. Plataformak Madrilen deitu duen manifestaziora, goizeko 12. Koefizienteen murritzaileei dagokionez indarra dagoen legea aplikatzea besterik ez du eskatzen. Adin batetik aurrea gidatzeak dakarren arriskuak kontutan hartzea. Adin batetik aurrea gidatzeko arriskutsua da guretzat, bidaiarentzat eta bide segurtasunarentzat. Plataformatik dei egiten diegu gidari guztiei estatu Espainiarreko zein Euskal Herriko mobilizazioetara joan daitezen.